Vale. Bueno, arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko hurbildu zareten guztioi eta bueno, kameraren beste aldean bere etxean edo nunbaiten dauden entzuten guztiei, ez? Bueno, esan behar dut Mikelek deitu zidanean aurkezpen hau egiteko, bueno, posa handi sartu nuen, Bikila aspaldidanik ezagutzen dudalako eta gure ibilbide politikoak nolabait esateko nahiko parekoa jundirela, batzuetan elkarrekin eta beste batzuetan erakunde ezberdinetan, ez? Eta hain zuzen aurkezpena hasi nahi nuen pixka bat gure Bikila eta nire ibilbide politikoak, bion ibilbide politikoak gogoratuz, ez? Iruditzen zaidalako, hainbeste aldiz esaten dugula eskerraren barruan zatiketa dela nagusi, eta bueno, egia da, baina beti ez dela horrela, eta salbuespenak daude, eta nik uste dut Bikila eta biok garela horren adibide, edo salbuespen horien adibide. Nik uste dut posible dela, diferentziaz diferentzia eta naiz eta gauza guztiekin ados ez egon, erakunde politiko batean militatzea. Eta Bikila eta hori horren adibide gara, ez? Orduan, bueno, ni ez naiz etaren militantea izan, pixka bat gazteagoa naiz, eta bueno, eta 5. eta 6. hori ja ez nuen bizi oso txikia nintzela, eta nire militantzia hasi nintzen ikasle mugimenduan eta EMK. Garai horretan, hori Bikila zegoen LKI, eta bueno, hemen gazte asko ez daude, baina gazteagoentzat esango dut, garai horretan troskoak eta txinoak, hori, elkar ezin ikusiak ginela, ez? Hori, garai horretan elkarri ezin ikusi, troskoak eta txinoak horien arteko, gure arteko iskanbilak nahiko agerikoak zirela, baina 1980 urtean EMK eta LKI batu ziren zutiken, eta hor Bikila eta biok hasi ginen ibilbide politiko erakunde berdinean, ez? Handik 8-9 urtera sortu zen Euskal Herritarroken eta Bikila eta biok, bueno, zutikeko beste militante batzuekin Euskal Herritarroken sartu ginen eta Bikila izan zen Gipuzkoako batzarkidea eta ni Bilboko zinegotzia. Handik batasuna prozesua hasi zen eta nik batasuna prozesuaren ostean zutik utzi nuen eta batasunan jarraitu nuen, eta Bikila aldiz, bera eta zutikeko beste militante batzuekin batera, batasuna utzi zuten, ez? Eta orain, biok gaude, nik uste dut pozgarria dela, eta nik uste dut horrek ere islatzen duela pixka bat nire ustez zein den EH Bilduren erronka nagusia. Nire ustez dela, Bikila eta ni bezalakoak, eskerrekoak, independentistak edo zubiratza-zaleok, baina ibilbide ezberdinetakoak eta batzuetan posizio ezberdinetakoak izan ditugunak, EH Bildu gai izan behar dela horiek guztiok batzeko. Uste dut erronka potoloa dela, ez dela erreza, baina uste dut benetan posiblea dela, ez? Eta nik azpimarratuko nuke ibilbide honetan bion ezaugarria izan dela, pentsatzen duguna defendatu dugula, naiz eta gutxiengoa izan, eta naiz eta batzuen gustokoa ez izan. Eta Bikilaren liburu honetan, hori eman Cesarrena, nik uste dut jarrera hori oso argi islatzen dela. Nire ustez oso liburu beharrezkoa dela, eta bereziki une honetan. Zergatik une honetan, etak borroka armatua laizter 10 urte utzi zuela, 10 urte beteko direla, baina ikusten dugula nola errelato nagusia, hau da, injustua izan zela gainera, azpimarratu nahi da, errelato bakar horretan, hori inposatzeko aleginek ez dutela etenik, ez? Eta, badaude hori da, errelato nagusia, badaudela beste ekimenak, eta, azpimarratu nahi nuen foro sozialak martxan jarri duen bizikidetza demokratikoaren inguruko akordio soziala lortzeko prozesua, ez? Hor, hitz egin nahi da bizikidetza zer den eta nola lortu, ni foroaren lantalde feministan nago, eta azken eztabaidan zalantza pilo bat sortzen zitzaizkigun horren inguruan bizikidetza zer den, ez? Eta galdetzen genien gure buruari, posible da bizikidetza gauzatzea egoera ezberdinetan dauden pertsonen artean?
Posible alda gatazken ondorioez zintzotasunez hitz egitea gatazkaren alde batek gertutakoaz hitz egiteko aukera ez duenean? Kontuan hartu behar da gatazkan egondako aldeek ez dituztela hitz egiteko aukera berberak. Eta batzuek ezin dutela azaldu zergatik gertatu ziren hainbat kontu. Eta horregatik ere garrantzitsua iruditzen zait Bikilak liburuan defendatzen dituen ideiak, ez? Bueno, behintzat errelato nagusi horren kontrako ideiak agertzen direlako. Eta nik azpimarratu nituzke batzuk, ez? Bata da, etaren jarduera testuinguru ezberdinetan aztertu behar dela. Hau da, ez dago eta bakarra, eta ezberdin daudela. Beste ideia bada, etaren biolentzia ez dela bakarra, estatuaren biolentzia hor dagoela. Hirugarren bat hartu dut, zapalkuntzen kontrako borroka ezinbestekoa da, eta borroka tresna guztiak erabiltzea zilegia da, biolentzia barne. Baina Bikilak aipatzen du, eta uste du garrantzitsua dela, ere kontuan hartzea biolentzia erabiltzen denean, ondorio kaltegarriak kontuan hartu behar ditugula. Eta azkena da, etaren jarduera armatuarekiko kritiko izatea, eta etak armak utzi behar zituela aldarrikatzeak ez duela esan nahi estatuaren eta estatukuoren aldekoekin bat egiten dugunik. Eta, askoz ideia gehiago lantzen ditu Bikilak, baina beraz ni baino askoz hobeto azalduko ditu, baina berari hitza baino lehen, amaitu nahi nuen Bikilak berak idatzitako paragrafo batekin, uste dut oso ondo laburtzen duelako zein den bere jarrera, eta horrela dio. Gatazka horretan, ez du neutraltzat ikusten nire burua, barrikadaren alde batean baizik. Alabaina, ez edozein moduan, eta gutxiago era akritikoan, ez horixe. Bikila, zurea da hitza. Mila esker Arantxa, gainera esan behar dizut, netzako oso pozgarria izan dela jakitea zu hemen egongo zinalaren nire ondoan, eta, konpartitzen, urtetan konpartitu ditugun idea berberak. Eta hasi baino lehen, nik hemen Bilbaon goratzarre egin nahi diot, oan dela pare bat urte joan zitzaigun lagun bati. Hau da, Jose Ramon Castaños Troglori. Zergatik? Berarekin konpartitu nuen urte asko, idea berdintsua genituen, baina Troglok bazuen ezaugarri bat. Askotan, aurreratzen zela bere proposaminetan, eta justo MKTLKI prozesu hartan aiginean eztabaidatzen bi direzioak zer nolako planteamentua batua egin behar genuen etaren inguruan, bea bota zigun bilera batian. Eta estrategikoki garaitua dago. Beste gauza da, kapaz izango dela jarraitzeko, hau luze joango da, baina azkenean utzein beharko du ia ezer lortu gabe. Eta konklusio horretan ez ginen aldu, porque gu garai hartan ginen, gaur hain ezaguna zaigun Jona Fernandezek plazaratu zuen empate infinituaren ideia hori. Alegia eta estaduen artean empate bat izango zala, eta hori desblokeatzeko behar zala hori, elkarrizketa eta tratu bat iristea. Gu bigarren idea horrekin ere ados ginen, eta konpartitzen genuen hori. Gero ikusi zen hori ezela egia, eta gero sartuko naiz horren inguruan. Beraz, oroimen bat eta gorotzarrea gure Troglo lagun joandakoari. Zergatik liburu hau? Edoi Etxartek esaten du bere hitzaurrean, zentzurik onenean bizitzako zikloaren amaieran, militante batek atzera begira beti garrantzitsu jo duen gai baten inguruan egiten duen irakurketa bat. Eta egia, liburuan atzera begiratzen detala, baina esara dioen bezala, atzeak erakusten du nola dantzatu behar duen aurrean. Alegia, atzeak begiratzen du, baina aurrera begira jarrita. Eta zergatik,
bueno, bai, azken tramoan nago, ez bakarrine militantzia, bizitzaren ere azken tramoan, hori garbi dago. Baino, oraindik militatzen dut, alternatiban eta bildun. Eta kontuan izan behar dugu, bildu gaur egunean oso erakunde zabala eta anitza dela, eta bilduren barruan batzuk urtetan defenditu zuten etaren ibilbidea, beste batzuk ehundu ziren Ajuniaeneko itunean, non esaten zen euskal gizartea banatzen zela biolento eta demokraten artean, eta beste batzuk ez bata, ez beste tesisa konpartitzen ez genuen, eta, pentsatzen dut, horren inguruan eztabaidatzea merezi duela. Eta batez ere, jende berria dagolako, jende gaztea dagoelako, eta gaur egunean gazteri horrek ikasin behar doko eta aurrera begira. Eta hor badoitugu zenbait arazo. Oan dela gutxi Josemi Zumalaben institutuak atera du azterketa bat, gaur egunko gazteak eta gatazka eta borrokarekin daukaten jarrera, eta ematen du sindromeak bizi gaituela, alegia urte askotako biolentziaren inguruko sindromeak eta izandako represioan aurrean, gaur egunean gazteak askoz gehiago pentsatzen dutela bide batean sartzen behalian represioa egongo den ala ez, gauzak egiterakoan multak etorriko diren, alegia daukagula gazte bat igual inteligentiagoa, baino garbi da hotzanagoa. Eta hori kontuan izan behar da, porque nik pentsatzen dut bultzartu behar dela bide baketsuak eta desobedientziak, baina horrek eskatzen du borroka armatuan ekitean bezain ausardia eta borroka zena. Porque askotan desobedientzia gauza oso gogorra da. Baina batez ere, idatzi liburua aspertuta nagoelako eta ez detzalako bat egiten hemen egon duden eta dauden bi errelato nagusiari buruz. Alde batetik, esaten danean, konstituzionalistak esaten dute, hemen egon dudala borroka bat demokraten eta violenton artean, eta orduan demokraziak irabatzin diola terrorismoarekin. Eta nik tesisa horrekin ez nago inundik inora ados. Alde batetik, Espainiar estatua demokrata dela esatea gehiegi iruditzen zaidalako. Ez dute esaten, ez dagoela hemen estatu liberal demokratikoa, baina ez guzti demokratikoa. Espainiar estatua estatu plurinazional bada, eta estatu plurinazional batian autodeterminazio eskubidea ez bada onartzen herri bakoitzeko, ja hor arrakala badago, eta hor ez dago benetako demokraziarik. Gero gainera, konportamentu orokorrean, hor daukagu Mozal legea, daukagu terrorismoaren kontrako borroka hortzan sortutako zeinbat lege, ohandikan indarreak daudena, eta desagertu da, baina betaren kontra lege horiek hor jarraitzen dute. Partido legeak, beste legeak, eta horiek erabiltzeko hor jarraitzen dute. Eta gero gainera, esan behar dugu, demokraziak izugarrizko kolpea jatzu behar duela hemen giza eskubidean alorrean ere. Terrorismoaren aitzakiarekin hemen torturatu da. Eta tortura da gaiz oso larria estatu demokratiko batentzan. Orduan gauza guzia horiek hartutzen nik ez dut onartzen hemen demokraziak irabazi duela edo demokrazian onerako izan dela. Hemen ematen du soen aldetik eta demokrata hauen aldetik Espainiar demokrazia dela garai batean Fukuyamak estado liberalari buruz esan zuena. Alegia, estado liberalarekin historia bukatzen zala, porque estado liberala zen historiaren garapen altuena. Ja, evoluzio gehiago ezin genezago izan politikan alorrean. Eta hauentzako ere, ezin da demokrazia gehiago landu Espainian, daukaguna da espiritu gorena, eta horren kontra aritu behar dugu. Eta gero, ez nago ados ere, beste aldean, tesis horren kontra gaudenen artean,
oan arte edo urtetan egon duden tesis nagusia, alegia esatea, etaren estrategia zala, abertzaletasunaren modu gorenera, iraultzaletasunaren kinta esentzia, eta hori defenditu da, baintzat ortodoxian aldetik, naiz eta horren inguruan eszizioa zatiketak egon, eta ni horrekin ere ez nago ados, nago nahiko kritiko, geho ikusiko zuten bezala, eta gainera pentsatzen dut ere, horren inguruan merezi duela eztabaidatzea. Baina badaude beste elementu batzuk, esate baterako, ematen du eta hil ondoren, zir kanpoderrekin gertatu zen bezala, ohandikan hilta gero borrokan jarraitzen duela, edo borroka gune dela. Eta esate baterako hori garbi da, kultura arloan. Gaur egunean, nesemea zinegilea da, eta askotan esaten dit, nola gaur egunean fizioaren bitartez, eta atzian kriston presupuestoarekin, bersio bat, edo gatazkaren, ikuspegi bat ematen da. Hor daukagu patria eta zenbat alde. Alegia fizioa erabiltzen da tesi baten aurrean. Eta berriz horren kontra daudenak, egin behar dituzte, aldutzen dokumental xumeak, batzu arrakasta izaten dute, bezak esan beste, baina hor dago desproportzio handia. Eta baita ere literaturan, esate baterako patriaren egilean aldetik, esan dira Kristoak eta bost euskal idazleen kontra. Tipoi ausartu da esatea, euskal idazleo gerala, subentzionatuak, salduak, etarekiko oso kakatiak izan direla, ez gerala konprometitu, eta holako gauza bota ditu lasai arraio, eta bea bizi da Alemanian. Eta gainera dauka editorial handien sostengu guzia, eta bere pederzaletik eta onespen guziarekin kaka hori bota du euskal idazleen komunitatearen kontra. Eta nire ustez hori ernegatzen hau goitibira. Eta ez hori bakarrik, ezke gainera badago mezu ideologiko bat, alegia patria, aberria. Ze aberria da? Terroristak aberrien alde jarduntzen dute. Beraz, terroristaren aberri hori da aberria, pozoindua, usteldua, aberri kriminala. Ze aberria da hori? Euskal Herria. Ez du esaten ezer Espainian aberriaren kontra, eta dena dakigu, eta horretzaz mintzatuko naiz gero ere, zer nola historia daukan Espainiar estaduaren bilakaera hori, Asia Ameriketan, toki guzietan, eta hemen ere bai. Baina ez hori bakarri, ezke gaur egunean, ohandala gutxi, torturatu da kuarteletxe batian non jartzen du todo por la patria. Orduan ematen du Espainiko aberria dala ama birgenia bezala, guztiz garbila, ezin da zikindu. Berez, euskal aberria zikindua dago. Eta, horri buruz, Terry Eatronek zionez, ideologia alitosida bezalakoa da. Urkoarena baino ez da nabaritzen. Kasu honetan ideologia eta aurrezia bati dira. Eta bukatzeko aurrera puntu honekin ere badago beste asunto bat. Eta da PNV aldetik dagoen errevisionismoa. PNV aida momentontan esaten, hobe eta jaio ez balitz. Desgrazio bat izan zen eta jaiotzea. Eta horren aurrean, revisionismo horrek ez du kontuan hartzen historiaren nondineroakoa, ez du kontuan hartzen erakundeak aldatu iten didala, egoerak ere bai, eta juzgatu behar duzula erakundeak bere evoluzioan. Netzako ez dago eta txarra eta ona, baizikan eta diferenteak edo estrategia diferenteak banatu zuen eta bat, eta hori gertatu da gainera historian zehar partido politiko askotan. Netzako 17ko irautzaren partido boltxebikea ezan Stalinen garaiko bera, eta ez da ere Gorbatxoven garaikoa. Perezaguaren PSOE irautzailea, Pritorena eta Zapaterorena eta Sánchezena ez dira PSOE bera edo sandinistena. Irautza garaiko sandinismoa
eta oan Ortega familiaren sandininuak ez dauka zer ikusirik. Orduan gauzak bere momentuan. Eta galdera, gainera, Eusko Jeltzaleari ere egin dezakegu. Zuentzako diktadore batik biolentziakin erantzutzea kaltegarria bada, zergatik antolatu zenuten Euskal Gudalostea. Eta zergatik gaur egunean zure alderdi egun horietan omenaldia egiten zenioten gudari haiek ez zuten hiltzen, bere helburua zen armakin defenditzea, edo zergatik ehondu zinaten Amerikanoekin gerrilan sartzeko talde militarrak antolatzen, edo Parisen Gernika bataloia sartu zanean horren ohoreko guzia. Ahaztu gabe, PNV-ko gazte batzuk, bere momentu jakitean, bombak erabili zituela, eta bomba jartzen hil zitzaien bi egiko kide, Artzajotza Zurmendi. Orduan, PNV-k trampa egiten du, goiti bera eta historiarekin iruzurra egiten du. Eta bukatzeko, bestela nola ulertu Burgosko epailean, Espainiar Estatuan, Europa guzian, etako militanteak eroitzat hartuak izan ziren eta bere burua salbatzeko jendea mobilizatu zen. Hortik raso egitea, PNV-k egiten duen bezala, da, netzako akats historiko larria. Ja mamian sartuta, liburaren mamian sartuta, bi hitzetan azaldu beharko banu, nik Joseba Sarrionaindiak bizitza esalda oso arriskutsuan egiten duen laburpenarekin usten dut gauza argi eta garbi gelditzen dela. Beak dio, estatu arrazoia, alegia estatua. Makiavelok argi esplikatzen zuen estatu defendatu behar dela justiziaz eta injustiziaz, kupidas eta krudeltasunez, loriaz eta lotxagarrikeriaz. Estrategia arrazoia, alegia etaren aldetik. Estatu arrazoiaren kontrako borrokan, idea berean oinarritzen da. Helburuaren aldeko estrategian ez direla zertan aintzat hartu eskubide individual eta kolektiboak. Irabaziz gero, lortuko litzakeen balizko askatasun handiaren parean, gainerakoa txikia direla eta bitartean estrategiaren zerbitzuan askatasun konkretu guztian baldintza daitezkela. Baina gu, egiten du galdera, bestelako askatasun alde errebelatzean, jendearen eskubide eta askatasun konkretuen alde geuden. Ez? Eta nik baiezko erantzuna egiten dut. Bideak eta helmugoak loturik egon behar dute. Eta idea hori oinarritutan, liburuan garrantzia handia ematen diot estatuaren azterketari. Azterketa teorikoa, azterketa politikoa, eta hortarako, klasikoaz baliatu naiz, referentzia asko daude Weber, Marx, Engels, Daniel Ben-Said, eta baita ere Euskal Herrian lan hori landu duten askok eta askok. Eta, pixkat nire tesisa indartzeko erabili ditut idea horiek. Baina, hasteko, zer da estatua? Estado nazionala, nazional ikuspuntutik, estado burgesa, klasean ikuspuntutik, edo estado liberala, politikan ikuspuntutik, botorea zaintzeko tramankulua da. Hori, tesis horrekin bat egiten dut goiti bera. Eta pentsatzen dut gainera, estatu hori gainditzeko, erreforman bitartez ez dela gaindituko. Behar dela, haustura bat. Nola, ze baldintzetan, hor daukagu kontu handia. Baina orain arte behintzat, erreformen bitar ez da lortu. Egia da, estatu horrek evoluzionatu dela urteen poderioz batez ere, langile movimentu, feministuen movimentu eta demokrazien aldeko movimentutatik, eta gaur egunean, estatuaren barruan badago alde soziala, alde represiboa, eta hor badago esparru bat borrokatzeko.
Eta hori da arrazoi bat hauteskundatara joateko eta borrokatzeko gure herritarren alde eta esparru hortan borrokatzeko. Baina berriro diot, horrek ez du aldatzen estatuaren naturaleza batzu pentsatzen duten bezala. Estatua, estatu kapitalistaren etika, botereari eustean datza eta gainontzeko guztia zirkustantziala da. Zenbat azanahoria eta zenbat makila hori egoeraren arabera neurtuko da, zeren estatu guztia behar dute pakea diktadurak ere bai, pakea alik eta gehien mantentzea, eta orduan bai, azanahoria mantentzen dute. Eta gaur, estatu neoliberalearen rebisio hortan, garbi ikusten da, alde soziala eta demokratikoa geroz eta gehiago murrizten aldala, eta alde represiboa, legedia, justizia, polizia, militarraen alde hori, eta dagokion presupuestoak indartzen ari direla. Hori garbi dago. Jakina, estado bakoitza diferentea da. Ez da berdina Dinamarka edo Espainiar estadoa. Dinamarkarrak arro daude, orain arte behintzat, beraiek zutela polizia kopuru gutxiena. Horrek esan nahi du, ongizatia dagoen tokian, polizia gutxiago behar da. Aldiz, Euskal Herrian daukago Europako polizia kopurik handiena. Zergatik izango da hori? Galdera hor dago. Eta gainera, Dinamarkan ere onartu dutean autonomi eta ia autodeterminazio eskubidea Groenlandiari. Orduan, Dinamarka ez da Espainiar estatua bezala. Espainiar estatua sortu zenetik, izan da estatu bat non bere minoriak oso gaizki tratatuak izan dira. Ja, Granadako gerratik ondoren, moroak eta juduak kanporatuak izan ziren. Ijituak, baztertuak. Eta gainontzekoak, euskaldunak, gallegoak, katalanak eta horiek asimilatuak. Orduan, bi movimentuan, espulsatu, kanporatu nahi dituzuna eta guztiak asimilatu. Eta gainera, diskurso horren inguruan ez dizuet irakurriko, baina hemen Joseba Sarriondarianen liburuan dago gure Unamunoren diskursoa Espainiko Errepublikako Korteak argudiatu zergatik gallegoa, euskara eta katalana desagertzen joan behar dute Espainiaren eta gaztelaren zoriaren alde. Hor garbi dago eta ez bakarrik los más fachas, Unamuno eta gainontze hori, tesis hori mantendu egin dute. Eta, karo, horren kontra sortu da resistentzia, eta gainontzekoak egon dira horren kontra borrokatzen. Eta gainera, ez da izan, lehen aipatu dudan bezala, borroka ideologikoa, borroka krudela, hilak, torturatua, enkarzelatuak, alde guztietatik, eta baina estatuak aurrera eraman du kontzienteki. Lehengunean egin zidaten galdera bat, baina eta estatuen artean bakoitzak berea, bai, baina nik garbi dauka, hor luzaz estatuaren erantzunkizuna asko handiagoa dela etarena baino. Ez bakarrik estatua krimen handiekin eratu dalako, baizikan estatuan nahi izan balu bere garaian, hemen bukatu eman zezakeen edo eman zitekeen borroka. Autodeterminazio eskubidea, transizioa egin zanean, eta hori denak, baina, karo, transizioak violentzia ere arautua dago konstituzioan. Europa osoan ez dakit badago konstituzioan non ejertzituari esaten zaio, edo agintzen zaio Espainiar batasuna eta orden konstituzionala bere eskumena dela. Bere eskumena dela. Osa, aparato represiboa da demokrazia horren azken garaile. Eta, bueno, horren kontra. Eta horren erantzukizuna, horregatik, Zesarri eman berea eta Jangoikoari berea ere. Zein da Jangoikoa eta zein Zesarra, ez nahi sartuko hortan. Ezaren landetik.
Bueno, lehen esan dut bezala, eta historiaren kontuan, estrategia diferentiak izan dira, eta horre gainera zatik eta ekarri du. Ni gogoratzen naiz, nietan sartu nintzanean, porque nik eta militatu dut ia 8 urte, Jule Madariagagoan hildenak idatzi zuen prospekto bat, non planteatzen zuen ia Argelia eta Bienan bezalako gerra popular horietakoa, claro. Hori irakurtzen zenuen, eta hau nola, hori inoiz ezen aplikatu, baina bai aplikatu zen ekintza, errepresioa, ekintza kiribil gorantzazalea, alegia. Eta keiten zuen ekintza bat, estatuak erantzuten zuen modu itxuan, eta berriro bat. Eta horren momentuan herria joaten zen kontzientziatzen. Dialektika hortan, etarekin ados egon ala ez, jende arrunta, frankistak izan ezik, garbi zaukaten etaren violentzia eta guardizilena ez alabedia. Eta atentatzen zuen aparatuen kontra, eta guardizilak egurra ematen zioten Kristo guziari, gure Lazkao txiki bezala. Horregatik etorri zitzaigun batian kantatzen Kristolena, Kristona gera, Kristonak hartuta etorri gera. Osea, banatzen zen Kristo guziari. Eta hor badago diferentzi bat. Zoritxarrez, denboraren baitan, diferentzi hori, eta gero sakondu gaiago, ezabatzen joan zen. Eta sufrimenduaren, sozializazioaren teoria horretan marraia pasatzen da. Hor ez dago bereizketarekin. Karo, etorri gera transiziora. Transizioan aukera zegoen, borroka armatua utzi, eta beste borroka mota, batzu pentsatzen genuen bezala, baina eta jarraitu zuen, orduan ja helburua zen, kasa alternatiba negoziatzea eta hortzarako egurran bat zen. Eta egia da, hasieran kapazitate militar handia izan zen, eta gainera horren kontra ginenak ere kikildu bat genuen, porque negoatzen naiz zutik gure aldizkarian, nik idatzien artikulua esaten zuena, ni con ETA, ni con el Estado, con los trabajadores. Pero, ¿con quién están los trabajadores? Batzut estatuarekin eta bestiak etarekin, eta gu hor isolatuta. Orduan, etan hor batzuen garrantzia, baina hori denbora bat iran zuen. Estatua pixkanaka joan zen legitimitate bat hartzen, batez ere legitimitate hori eman zioten PNV, PSOEk eta gainontzekoak, eta naiz eta jende asko eta asko handikan horren kontra egon, egoera oso desberdina zen. Eta ahultzen joan zen, Argeletik aurrera ikusten zen negoziazio klasiko hori ezalan posible, eta ordunetak jarri zuen indar guzia, broka armatuan, gainontzeko guziak alde batera utzi. Eta hortan, tematzen, joan zen, kotxe bombak, atentatuak edozein tokitan, hiperkorrekoa traumatikoa izan zen, porque batzuk, hilabete batzuk ehondu ginen Katalunian herri batasunen alde boto eskatzen, eta LSR-ko eta MS-ko militantiakan Santa Koloman antolatzen eta hori, etorri zen hori, eta gaixo horiek ikusi behar izan zuten gero jendea beren kontra. Pero, se está defendiendo a los terroristas, eta oye, que nosotros no estamos de acuerdo con esto. Kriston izatzen, hori traumatikoa. Eta gero etorri zanean, sufrimenduen sozializazioa, edozen kontzejali, edozen politikori, eta hor ezabatu ziren. Orduan, pixkanaka, gure diferentziak ere aldentzeko zen. Aldentzen joatzen, esate baterako, garai hartan guk ez genuen ikusten estrategia hori egokia zala, baina esaten genuen ez dugu onartzen estatuaren violentziaren monopolioa, eta etak ere badauka legitimitatea monopolio horrekin kontua izaten. Baina, karo, egizten zian momentu batian, esaten diozu, lagunak, baina ez dizutek legitimitatea ondatzen olako barrabaskeriak egiteko, eta gero telaukoa eta hoidenak, eta hor, eta azkenian, negoziaziotik, pensatzen zenun, hobe daukatia hauek
borrok armatua aldutzen eta modu txukunean ustea, ezker abertzaleak salbatu dezala muebleak alduen bezala, hortik atera dezala etekin politikoa eta ezkerra berrantolatu dezagon Euskadin. Zenen azken urtetan netzako eta ere beste gauzaz gainera ezkerra berrantolatzeko oztopo bat zen. Oztopoa, ez dut izan, oztopo guzia, porque beste tokietan eta ez zegoen, Frantzian, Espainian eta hori, eta ezkerra porru egina zegoen. Eta gaur egunean, eta desagertu da, eta bueno, ezkerrak dauzkagu arazo guziak. Baina, bazen arazo haundi bat, eta horren inguruan, ere, garbi zegoen, hobe genuela lehenbailen bukatzea. Gainera, Lizarra Garazi geroztik, gauza handikan, ondatu zen gehiago, eta gaur egunean horren ondoria daukagu. Ni gogatzen Lizarra Garazin garaian, ja preso gehienak zeuden azken laurdenetan, gehienak, osake, bizpairu lau urte, kalera ateratzeko moduan, legedi zarrean posible ziren beste baliabide batzuk eta hoidenak, eta, karo, Lizarra Garazi geroztik, den aldatu zen. Etorri zen PP-ko gobernua, aldatu zen legedia, pila bat gazte sartu ziren barruan, haue berri gordin-gordineak 200 ez dakit eta piko, eta gainera sortu zen une hortz arte ez zegoen arazo bat, arazoa edo kontu bat, zen biktimen lobia. Eta, karo, biktimen lobia hori indar faktiko bada presoen inguruan arazo bat sortzeko. Eta hori dena Lizarra Garazitik honea etortzanean, eta gaur batzuk esaten dutenean amnistia, bai, amnistia bai, ados nago, eta sozialismoa, baina hori beste bide bat hartu behar da, kontuan izanik ez bakarri legedia, eske batzuk daukagu sektore batzu, con la espada levantada, mendeku eskatzen, eta urte horietako ondorioaren zailtasunak dauzkagu. Eta ja bukatzeko, sartzen naiz ere biolentziaren kontu horretan. Biolentzia beharrezkoa da, estrategia politikoa bakarrik baketsua, politikoa, legala izan behar da, ez dago beste aukerarik. Eta, horren inguruan, asko irakurri dut honen tesisaren pixkat nire ideak pixkat sendotzeko, eta biztan da, hor dena ez dela ez zuri eta dena ez dela beltz. Baizikan grisa dela nagusi. Horrez esan nahi du, guk zanpatuei ezin diogu biolentziaren eskubidea antolatuko. Osa, Rojavako kurdu emakume militantziei ukatuko diogu solidaridadea eta eskubidea armakin borrokatzeko? Hori ez da posible. Edo beste zenbat tokietan sortzen diranean guzti legitimoa diren movimentu armatuak horiek ez ditugu apoiatu edo gutxinez onartu legitimoa direla. Eta borroka sozialan. Ezke, Euskaldunako langileak erabiltzen zutenean suzidiak, kortel molotov eta guziak ez zuten eskubidea estatuaren biolentziarekin aurre egiteko? Edo nire esperientzatik hartuta horeretako 3 urte haietan altxatu genituen barrikadak, sua eman genuen barrikadei, kortel molotov eta ez genuen eskubidea guardizilea sartzen zanean herrian Atilako zalditeria bezala, jendea hiltzen eta dena, ezin duzu esan, hori ez dela posible. Eta gainera, Gandhi eta zenbat pakezalek ere, onartzen zuten, zenbat balditzetan, biolentzua beharrezkoa zela. Esate bateako, nola esango nuke, Varsoviako juduen getoan armakin rebelatzea, hori esan legitimo. Gandik ere onartu zuen, holako baldintzetan beharrezkoa zela, naiz eta estrategia aldetik ez eman. Beste kontua da, estrategia. Eta hor bai, alde batetik biolentziak sortzen ditu oberenean ere kalte batzuk, dakar erakundeanen militazioa,
Dirección Nacional Ordene, dauka eztabaidarako gune horiek ere atxikitzen dira, eta gero, zenbat tokietan konsekuentziak terriblea dira. Ikusten ari gea Sirian eta tokietan estatuak eta imperioa daukaten kapazitatea jendia suntsitzeko terriblea da. Orduan, biolentziaren bidea hartzeko tentuz ibili behar duzu, eta batez ere Europako kontestu hortan. Eta Katalunia daukagu adibide, esate baterako katalanak independentziaren bide hori modu baketsuan eta politikoan jardun izanak, izugarrizko etekinak eman dizkio. Momentu honetan ari dira sortzen arazoa, baina nire uste gaur eguneko arazoa da gazte sektore batik independentismoak ez diolako ematen behar dioen irtenbidea, eta beste aldetik independentismoa dagoelako pixkat ataskatua. Orduan, baldintza horietan sortzea olako irtenbide batzuk, normala da, baina horiekin eztabaidatu behar da. Ezin duzu demonizatu eta esan horiek ez dakiz zer ez direla. Eztabaidatu behar da eta horrekin sartu. Azken finean, hemen azken urtetan izautu ditugun bi estrategia nagusiak, alde batetik estatutuarenak eman zezaken guzia. Eta hortik ez dago biderik soberanitaterako. Estrategia hori da estrategi bat, nire usten dut, fallidoa. Estrategi bat ez dela ona nazio askapenerako. Eta etarenak ere ez du eman. Orduan, daukagu bi estrategia nagusi urtetan landu indala, eta oan gaude perspektiboetan. Zer izan behar du gure etorkizunean? Ba, ni garbi daukar, katalanen, nola saunuke, ikuspuntua antzat hartzekoa dela, ez kopia eta kalku bezala, beste diferente hartu behar dana, baina garbi dago, lehenago edo beranduago, hemen independentismoa edo soberanismoa edo konfederalismoak aurrera jozin baldin badu, momentu batian estatuarekin talka egingo dula. Eta hor, nabarituko da, Katalunian bezala, zein gezurrezkoa zen, Ajurianeko paktuaren une hartan esaten zutenian, biolentziari gabe dena posible da. Ba ez, biolentziari gabe dena ez da posible, porque estatuak ez du onartuko. Eta gainera hori, liburuan aipatzen dut ere, ehondu diran intento guziak modu baketsuan estatu aldatzeko bukatu dira golpe militarrekin. Espainiko Republika, Txilen, eta ikusten ari gea Ertzameriketan eta horzan ze tentsioa dagoen, hor sistema ez da aldatuko talkari gabe eta indar korrelazioa aldatu gabe. Eta hortzarako bide guzia dia beharrezkoa baldin eta betetzen baldin badira, hemen aipatu ditudan ikuspuntu horiek. Eta horrekin da dena, bakarrikola aipamen txiki bat ere posetaren garaiotan aidia sortzen xisa bezala toki guzietan bakearen aldeko institutuak. Institutuak, ONG-ek denak ondo sarituak, profesionalekin, eta bere lana egiten nahi diela. Aldiz, beste batzuk horret dira, udaletxetan, horeretan, zenbat tokietan, lan voluntarioa inongo lan gabe. Baina ze gutxi, ze falta botatzen dan ONG edo institutu batzuk zeinak aztertuko duten terrorismoaren kontrako delako borroka hartzan eskubide demokratikoaren kalteak eta nola ezabatu. Nola ezabatu Mozal legea, nola ezabatu partiduen legea, nola ezabatu terrorismoaren inguruan sortutako hainbeste lege. Horren inguruan ematen du ez dagoela zer egiterik, eta nik dei bat egiten dut alde hortzatik, etarenak bereak egin du,
aigea bere ondorioak aldugun moduan konpotzen, baino estatuaren barrabaskerian arrasto horiek hor jarrautzen dute. Seguru aski esango dute, eske horiek beharrezkoa diraoan terrorismo islamikoentzat edo zerrentzat. Eta honekin, gaizki esana barkatu eta ondo esanak onartu. Eta zerbait komentatu nahi badezute, zuen artean, gure artean, nire txapaia luzea izan da, eta nahi duzutena bota, ni haitzeko nago gainera. Igual eitzen baldin badugu beste bersio bat berria, pues... Hori da, galderak egin baldin bagitu zuen, aurrera. Bai hemen, bai kameratzean daudenentzat, Laburra izateko abantaila da irakurtzeko harin egiten dela, eta hori ere eskertzekoa da zure liburua duzun alde horiek nola errelatoaren batalla gaur egun da pil-pilean dagoena hori, argi dago estatuaren ondorio bezala, ezta? Eta horregatik jasoilik eskertzekoa da liburua. Nik faltan topatzen dut liburuan agian kontekstualizazioa zuk esaten duzu, eta ez da entzuten den lehenengo aldia, eta ezberdinak daudela, baina eta ezberdinak badaudela da azken finean garapen historiko, kultural, politiko, ekonomiko eta garaiak beraiek aldatu egin direla denboraren poderioz. Eta zentzu honetan nik uste dut agertzen badira momentu baten, zuk behin baino gehiagoetan aipatzen dituzu karta bombak edo kotxe bomba horiek, nire ustez ez direla gauzak, baizik eta ondorioak. Etaren bilakaera horretan, azken finean, ezintasunak agertzen direnean, agertzen dira horrelako metodoak. Esan nahi dut, nik uste dut, garatuko nuke are gehiago zemotatako baldintza orokorrak baldintzatzen dute etaren bilakaera. Eta gogora ekarri dit, adibide katalan aipatu duzunez, 1985an Terra Lliurak borroka armatuari utzi zion, eta besteak beste aipatu zuen argudioetako bat izan zen, zelan garaiak aldatu zirela, sartu ginen posmodernitate honetan, eta nik uste dut diferentzia izugarri dagoela gaur egungo garaia, dudarik ez, frankismoaren garaietan baino, esan nahi dut, eta hori funtsezkoa da borroka horretan. Eta nik uste dut hori faltan topatzen dudala liburuan. Eta bigarren kontua, eta hori da beti bueltak ematen dizkio dela buruari, eta zera da, zelan da posible, eta zergatik, naiz eta etaren nire ustez azkenengo hamarkadetan bere estrategia hori estatu independiente baten alde borrokatu baino askotan eman dio estatuari, eman dizkio estatuari, zuk esaten duzu liburuan, arrazoiak bere bortizkeria azaltzeko eta hor dago oso argi Aznarren zera garai politikoetan, ezta? Zelan hori egia izan da ere, baina aldiz mugimendu abertzalea, hau da EH Bildu bere osotasunean izan dena, gaur egun agian Kataluniak kenduta, nik ez dut ikusten, nik ez dut ezagutzen Europan beste egoera bat non bigarren indar politikoa nolabait esateko hain independentista, ezkertiarra eta nolabait erantzuna ematen diola estatuari. Agian horrek zalantzarik gabe azaltzen duela lehen aipatu duzun hori polizien bataz besteko kopurua herri honetan, adibidez.
zelan ikusten duzu nolabaiteko nik uste dut kontradikzio bat bezala? Aipatzen duzuna, lehen inguruan, nik usten dut badaudela kontestualizatzeko guneak. Eztabaida deskribatzen ditudanean eta une politikoan. Igualez, behar den sakontasunean. Hori argi dago, liburu honek muga batzu dauzka, esate baterako beltzak antologi bat idatzi du, zoragarria, etaren bilakaeran inguruan batez ere ekintzak sailkatuz. Bea historiadorea da, ni jarraitzen du militante aktibo, eta holako lan bat egiteko ez dut nire burua gai ikusten. Hala ere sartzen naiz, esate baterako. Hasieran etaren sorreraren inguruan ze giroa zegoen eta horrek nola eman zigun indarra bide honek abiatzeko. Baina gero ere sartzen naiz esate baterako eta sexta eta eta bosgarren arteko borroka dialektikoaz. Eta hor ikusten da garai hartan biolentzia politikoak bazuela errentarik, asko onartzen zutela, eta egon zirela momentu gloriosoak, karrerorenak, eta antzekoak, eta baita ere desastreak. Roland kafeteriaren ingurukoak, eta gero deskribatzen dut ere Ajurianeko garaia. Ne usten dut Ajurianeko garaia oso importantzia da, zen da momento bat non ezker abertzaleak kalean daukan nagusitasun ia osoa buelta ematen zaio. Ordura arte, kalea ezker abertzalearena zen. Edo orokorran hartutza, hortan saltzan gebiltzan aldekua. Baina hor, sortzen da gestopolapat, Ajurianeako ituna, eta horiek kalean disputatzen diote, etari herri batasunari kalea. Eta gogoratuko gera momentu batzuk, non alde batian gestokoak, eta bestian herri batasunekoak, eta beste batzuk esan genuen hortan ez gera sartuko, eta hobekiago ikusten genuen elkarriren estrategia hura, eta elkarri zaleok ginean beste gauza baino gehiago menio. Hori ere pixkat deskribatzen dut, zen momentu hortan eta legitimidade asko galtzen du, eta hor buelta ematen zaio. Eta zer esanik, Ermuako zinegozia Miguel Ángel Blanco hiltzen dutenian, horia terrorifiko. Zen momentu hortan, milaka persona kalian, etari eskatuz ez hiltzeko, Frente Sandinista garaikoa, Tupamaroa, Kristo guzia esaten, eta entzungor. Momentu horiek aipatzen ditut. Ez behar den sakontasunarekin. Eta baita ere, azkenian izan zana, nola dau, Loiolako egoera horretan inguruan. Orduan, arrazio ematen dizut, ez dagoela gehiegi garapena, baina nik usten dut kontuan izan detala hori. Eta gero gaur egunekoan, egunekoan aipamen bat bakarrik. Nik usten dut eta militarki garaitua izan dela, hori garbi dago. Baina ezker abertzaleak gaitasuna izan du porrot militar bat, garaipen politiko bat lortzeko. Alegia, muebleak salbatzea ez ezik, EH Bildu sortzeko. Eta hori, bai dela, eta demostratzen du gainera, garai asko urte luzetan predikatu genuena basamortuan. Posible zala hemen politikoki kapazidade bat lortzea soberaniaren bidean, beste bide batetik. Gertatziteken alderantziz, alegia etaren porrotarekin
eremu hori dena, porrotara joatea, nagusitzea, garai batean esaten zen bezala, porrotaren zentzu horrek akabatzea mugimendu hori. Zorionez, ezen gertatu, hor dudarik gabe sortuk eta hori denak gaitasuna izan dute eta kapazia izan dute mundu horzan, desadostasunekin, sortu dira estizio batzuk eta hori denak, baina izan dira oso eragin gutxi izan dakoak. Eta, gaur egunean, hemen daukagu mugimendu bat, zorionez, Katalunia ez bezalakoa, baina oso importantea. Katalunian independentismoa indartsuagoa da, baina independentismoaren barruan, ezkerran hemen baino ahulagoa da. Nire ustez, Kataluniako ezkerrak badaka sektore bat interesgarria kupen, RC badaki gure aliatua dela, baina RC ez dut ikusten erakunde bat nire ustez estrategia garbi daukana eta gai izango dena borrokatzeko egoera gogorrenetan estatuaren kontra. Ez baldin badu bilakaera bat izaten, hori posible da eta hori opario gainera. Baina gaur egunean ez, aldiz, pentsatu dut Bilduk mantentzen duela ardatz nagusiak, naizta modu moderatuagoan, eta hori denak normala denez. Gaur egunean gainera instituzio arloak pisu handi dauka politikan, gustatu ala ez gustatu, eta herri mugimenduak eta kalea dago apalduta. Eta hori ez da EH Bilduren erantzunkizuna, egoera hola dalako. Egia da, EH Bildu arreta gehiago eman behar diola ere kaleari, eta aleginak egin behar dugula hor gabiltzan militantea hortzan lan egiteko, ni esate baterako arlo instituzionaletik paso egiten dut, eta nire zeregin guzia da, idatzi, pensatu eta kalean ibiltzea, mugimendu sozialetan, eta hor gure ogarzaldeko Bildu eta hori denak indartzea kalean. Eta hola dago egoera. Ez dakit honekin... Ni bai gauza bat honekin, niretzat nik uste dut hori argi dago testu inguruan sartu behar dugula, baina niretzat behintzat oso zaila da esatea zeinetarekin nagoen ados, edo noiz hasi nintzen etarekin desadostasunak izaten, ez? Nik uste dut oso, niretzat oso zaila dela, eta uste dut egiten badugu ariketa bakoitzari zein izan den etaren atentatuak edo eragordinean kolpatu diona eta eragin duela aldaketa hori, niretzat oso zaila da. Ze gauza bada, frankismoan nik uste guztiok nahiko argi daukagu, ez? Ondo ikusten dugu eta karrerorena guztiok txalotu genuen, baina transizio ostean ere nik uste dut behar zela ez dakit hori zuk aipatu duzu, ez egola demokraziarik, orduan ailegatzen da momentu bat, eta baita ere nik argi daukat azken garaian, hasten direnean kargu publikoak eta horrela, Miguel Ángel Blanco eta hori argi daukagu ez, baina tartean dago, ez dakit, ekintza desberdinak zuk aipatu duzu hiperkor, eta hiperkor oso gogorra izan zen, baina ez dakit niretzat larriena izan zen, esan nahi dut, orduan niretzat zaila egiten zait, eta ezberdin horietan, esatean, nun bai, nun ez, edo zalantzak, nik uste guztiok igual izan ditugula zalantzak horren inguruan. Zuk uste duzu posible dela, edo badagoela puntu bat, edo irizpide batzuk? Nire abia puntua pixka diferentia da, karo. Nietatik nator. Eta orduan, etarekin haustura estrategikoa izan nuen. Alegia, 6. asamblearen inguruan, izugarrizko eztabaida izan genuen, borroka armatuaren bilakaeran inguruan. Garai hartan egin ginen trosko, iparraldean, LSR-ekin, eztabaidatzen eta hori denak, eta han ikusi genuen, etaren estrategia
honenean ere zala pixkat hirugarren munduko eskema horretakoak. Vietnam, Argel, lau frentea, frente obrero, militar, tal, denak, eta gu ja autua egin genuen marxismo klasikoaren hildotik. Langile mugimentua izan behar zen gure ardatza, eta hortik abiatutik herri antolakuntza. Gogatzen naiz garai batean Trotskiren aipu bat hartuta esaten genuen, la tarea fundamental es armar al pueblo del deseo de armarse. Da, politikoki hori, baina gero horre zer esan nahi du. Hori gertatzen da, ideologian dena, borobila dena, gero sartzen dena, eta hor, bagenuen diferentzi bat. Orduan, transizioan ere, naizta onartu etaren zilegitasuna eta hori, guk estrategikoki hor diferentzi bat bagenuen emekakin. Hori garbi dago, eta gainera ere, pensatzen dut, egondu diela beste borroka armatu diferenteak, autonomoak, iraultzak, eta borroka armatuaren patua ere, ezen bestekotzat etarena. Posible zala beste borroka armatu motak eramatea. Baina guk bizi genuen diferentea. Gure estrategia diferentea zen. Orduan, alde hortatik, ikusten genuen orokorrean estrategia hori dena baliatzen zena indar militarrean, azkenian horrek ekarriko zula hondamendia. Eta gero, ez hori bakarrik, ideologikoki ere, erakunde militar batian, edo erakunde militarren menpean dagoen movimentu sozial bat, gero muga handia dauzka, barruko demokrazia lantzeko, movimentu sozialen autonomia mantetzeko, eta hoi dena, horregatik, movimentu sozialetan, da langile movimentuan eta hori oso diferentean, eta gero, baita ere borroka sozialetan. Badaki Lemoizkoa izan litekela polemikoagoa, baina nik Lemoizeko borrokaren kontra ez nuen ontzat hartu bi ingeniero haiek hiltzea. Iruditu zitzaidan ezala bidea. Beste batzuk pentsatuko zuten hori zala medio bakarra zentral nuklearrak gerarazteko. Gaur egunean galdera izango litzake. Zentral nuklear hori etak paralizatu zuen, edo soek nola zan, plan energetiko nazional aldatu zanean, eta erabaki zuenean ez bakarrik hemen, ja nuklear guztia paralizatzea, baina hori ez dago ere esan liteke. Baina esate baterako abiadura handiko trenaren inguruan, hor zart genbiltzanok sufritu genuen, jazen movimentu komplikatua, eta uria hil zuenean eta denak gure kontra jarri ziren, movimentu bat nahiko arazoa zituena, eta prentsa guzia eskatua, kereziz, venga, dale. Eta barruan eztabaidan ni te cuento, gaueko 3 Elorrion alkartuta denak, testu alu bat adosteko, porque no había posibilidad, batzuk esaten genuen, esan behar zaioetari, ez dezala muturra sartu gure movimentuan. Eta beste batzuk, ni para Dios, bakarrik onartzen zen gure bidea da bide baketsua, da bide movimentua, eta dena, positiboki, baino etari kritikatzean, ni pala hostia. Eta, zorionez, Iñaki Antigüedad, eta beste batzuk sinatu genuen, baino gure kabuz, hola ez genuen hartu, eta, terriblea zen, zailtasun handia zaukan movimentu baten, non eta agure zar bati, bi tiro ematen diote, enpresa baten jabea dalako. Horiek, historia komplikatua da, eta gauza asko sartzen dira. Eta, olako liburu batian ere, ez nahi sartuko batalitekin, porque ez nuen ere egin nahi gauza bat hola jorapilatzua. Esate baterako, hor dauden bi gauza, PNV-ri buruzkoa eta Aranburi buruzkoa, horiek bai egina dira azken urtean. Horiek sartu nituen
bueno, pues, ikusirik nola edizien aprobetxatzen ziria sartzeko alde hortatik. Gainontzekoak dira, batzu dira gainera beste kontestuan idatitakoak, justo pilpilian, pilpilian. Artikulu bat idatzi nuen justo Lizarra Garatziko bezperan. Itzaldi sortza batzuk hori estatu arrazoia eta egondu ginean, ni Iturgaiz, PSOeko batzuk denak, bakoitza bere aldetik. Baina egondu ginean, eta bueno, hori izan da ardatza. Eta gero bestea da euskera. Ni garbi nauka, bueno, etzaren inguruan erderaz idatzi dut, segurazki gehiago. Baina nahi nuen euskaraz egitea, alde batetik azken urteko nire lanak ia gehienak euskaraz direlako, eta beste aldetik ere, nik uste ere, eztabaida batzuk ere, aukeratu behar duzula, ze hizkuntzan hitz egin. Hizkuntza hola garatzen da, ideak ere bai, egiten baldin badira dena erderaz, pues ez dago euskal politikarik. Bueno, horri ere naiz eta zailtasunak izan. Hori gertatzen zaigu toki askotan. Esate baterako, enmienda batzuk seguro aski erderaz idatziek izango ziren, aterako ziren. Bai. Ya me jodieron algunas. Dije, me cago en la puta. Euskera utzian egin eta 14-9, la madre que lo parió, no ha pasado por una. Baina, bueno, hor garbi dago ere. Besterik bai? Bueno, besterik ez baldin bada hori eskerrak ematea guzti horiotxagatik, kanberatzean zaudeten hori bebai. Zareaneko kidei, Itzanitze Fundazioko kidei bebai, eta ziren esan dakoa, liburuak zelgai ditugu orain, 10 euro, eta alternatibaren informazioa jaso nahi baldin baduzue, zuen izena utzi dezakezue, hori hitzaldi antolatzen ditugun hitzaldien inguruko informazioa jasotzeko, eta gure azkenengo aldizkaria daukazue zuen aulkietan. Eskerrik asko Ikile eta Arantzari, eta agurrez kameratzean zaudeten gehi.